saio hau Anpo Kooperatibak babesten du. Eunmilak berezia izan da 9. hau, eta nekez ahaztuko dute antolatzaile, parte hartzaile zein voluntarioek. Eunmilak eta Goierriko bi handiak probak ostiral gauean bertan berak geratu ziren ekaitz elektrikoek sortutako arriskuak direla eta. Urtero, txalo eta loreak jaso ditu antolakuntzak lasterketetan egindako lanagatik, eta aurten, txalo zein lore hoiek biderkatu egin dira ebakuazioan erakutsitako eraginkortasunagatik. Mikel Baldibielso lasterketako zuzendariarekin izan ginen, ekitaldi nahasi zein berezionen balorazio orokorra egin zezan. Bueno, gu antolatzaile bezala balorazio oso positiboa egiten dugu, ez? Atzo gertatutako eta gero, eran egun gertatutako eta gero, eta ikusita zerantzun emateko gai izan ginen, gozo gotetu gaude. Egia da, Zapore gazigozo hori getzen zaizula, hartu barreko neurriak hartu barra izan zirelako, baina gainontzekoan maratoiarekin oso ondo, orain egon naiz medikoarekin eta inzidentzia oso gutxi, uste jendea disfrutatzeko aukera izan duela, eta gainontzeko lasterketetan, gertatuta, ondo alare ez. Eszenario txarren ere beti buruan dakuzu ez, bestela ez gineke gure lan ahonditen haituko ez, beti pentsatzen zuelako zerbait gertatu daitekela, baina gertatu arte erantzuna nolako izango dan, eta zego eretan izango dan ez dakigu ez, egie da. Lanak oso ondo egin zela, jakin izan gendula benetan jende guzti hori mobilizatzen lehen bai lehen salbu jarri eta lasai egon zitezen. Eta dana juntzan benetan oso ondo, eskertzekoa da bai Gurutze Gorriaren lana, bai Goierri aldeako autobusek gure disposiziora jarri zituztenak ordu txiki hoitan. Eta guzti hori ondo engranatuta lortu gendun nire ebakuazio oso bat egitea. Baten osteko amets gaiztu bihurtu zara horrelako pikan. Danera irteran ez dakit, zaditatu zehatzak ez ditut, baina nire uste 1000 inguru bueltan ibiliko zirela, atera direnak. Eta zifra horrekin ere oso gustora, eskaloi bat gehiago aurten ere, biak hasi limita jo ditugu eta aurrera. Bolondresak 10 ez 11 ez. Nire gura txorra direla, beti esaten dut, nire hitze zea hori da, altxorra dira. Hori galtzen dugun egunean, proiektua bilingo da, eta momentuz ematen da osasuntxu gaudela. Jendea ostiral gauean nola erantzun zuen, toki guztietatik azalduz eskuba botatzera, beraien kotxea jarriz gure disposiziora, dana ematen. Pozgarria da, ez? Eta espero dugu, hurrengo urterako snorketa egiten dugunean, 1000 balin badago, ez? Horri izatea altxor hori ere bai, ez? Ezin jakin aurrera pauso bat edo atzerako bat. Oso ondo, nire uste dut, astebukarako ekaitzek baldintzatu dutela baita ere pixkatxo bat ibilbidea, esatu dute nahiko lokaztuta zegoela, Euskal Herria da, zirkuito hau beti normalean lokaztuta egoten da, ezkeneko 6 hilabetetan hala egon da, eta oso ondo, ni jendea oso osorik oso ondo ikusi desmetan sartzen, beste urteetan igual, pixkat zeago, eta horten, mediko zearekin egonda eta ikusita zintzidek egon diren, printzipioz gustora. Eguntzaren artean denbora. Eskerrak danoi ez, bolondresetek hasita, proiektu honetan parte hartzen duten guztiei, mediku, enfermera, fisio, podologo, nola ez baita ere, babeslei posible egiten duten nahi ere bai, ez? Ez da bakarrik nahi izatea, baizik eta ahalmen bat eduki behar duzu ekonomikoki posible egiteko, eta urtez urte gurekin dauden babesle horiei, ez? Eta, ikusiko dugu orain hausnarketa eta gero, ikusi baloratu, aurtengo edizioa, pasatutan guztia pasatuta, egia da ekonomikoki sufrituko dugula, eta ikusi behar hurren urtean zerretatzen den, ez? 10. edizio izango litzateke eta behar dugu 10. edizio lasai bat, nola bete esatearen. Momentu hoien bila penak merezi badu geratuko naiz.
saio hau Anpo Kooperatibak babesten du.